Ikusi mikusi, Euskara hutseko haur eta gazte literatura azokaren bigarren edizioa abiatu berri da gaur Saran. Ikasleen egunerako 1200 gazte bertaratu dira Euskal Herri osotik eta bihar familien eguna izango da berritasunez beteta datorren edizio honetan. Arratsaldeon ikusentzuleo, jarraian emango dizkizuegu xehetasun guztiak, baina ostirala izaki. Planak, gure proposamenak ere izango ditugu aipagai, baina lehenik azaroaren 26an EH bai koalizioak egingo duan kongresuari begira jarriko gara. Ongi etorri! EH bai alderdiak bere lehen kongresua antolatu du azaroaren 26irako. Hitzorduaren helburua heldu diren 4 urteetako norabideak finkatu eta horiei erantzungo dion egiturak eta martxan jartzea da. Nahi baitugu EH bairi eman bide hori politiko berritu bat ondoko 4 urteai begira, tokia egin ere belaunaldi berri bati, militantzia berritzeko, eta hirugarren erronka, barne instantziak, hau da EH bai berritu eta indartsuago bat proposatu hemendik eta 2026eko tarte hortan aritzeko. Ipar Euskal Herriko herritarrentzat proiektu erakargarri eta eraginkor bat proposatu nahi du Euskal Herria eta Euskal Herritarrak ardatz izan da. Gure helburua da prozesu parte hartzaile bat irekitzea. 30 bat herrietan izanen dira aurkezpenak, bai txosten politikoarena, bai organizatiboarena, emendakinen egiteko tartea egonen da militantziarentzat, hobetzeko oinarrizko proposamena. Herri bilkura horietan aintzinagoaz un projet pour le Pays Basque izenburua duen dokumentua banatzen ari da EH bai. Bertan gaur egungo testuinguru ezegonkorra aztertzen du eta Ipar Euskal Herrian azken urteetan izandako aintzinamenduak aipatzen ditu. Guk pentsatzen dugu ondoko urteetan EH baien ekintza gidatua izan behar dela logika baten arabera eta hori da gehiengoen osatzeko logika bat. Bai instituzioetatik kanpoko gure lanean, beraz karrikako mobilizazioetan, borroka desberdinetan, iduritzen zauku Ipar Euskal Herria Pariseren aintzinean hau bakar batez mintzatu behar dela, eta horrek eskatzen digula hemen hainbat borroka gehiengo sozial eta politikoak osatuz eraman behar direla. Gehiengoen logika hori ere eraman nahi dugu hauteskunde eremurat, gehiengoak artikulatzeko hemen. Hirugarren puntu bat estatus politikoari buruz, Ipar Euskal Herrian aldaketa sakona izan da, Euskal Herriko hirigune elkargoa dugu orain, guk pentsatzen dugu garaia dela lehen lehoan ezartzeko estatutu politiko horren aldaketa edo urjunago joaiteko eztabaida, eta azkenik txostenak proposatzen du ere bai sakondu dezagun autodeterminazio eskubidearen borrokaren inguruan. Kongresuaren biharamunean datozen urtei begirako proiektu politikoa, alderdiaren egituraketa eta zuzendaritza berria ezagutzera emango du EH baik. Ikusi mikusi, Euskara hutseko haurretan erabe literaturaren bigarren edizioa hasi da gaur Saran. Iaz bezala aurten ere, ostiral eta larun batean iraganen da. Gaur ikastetxei zuzendua eta bihar aldiz familiei. Eskola egunak sekulako arrakasta duela, jaz ere baina nor gehiago, eta 1200 aur baino gehiago heldu zaizkigu. Bonoak atxiki ditugu, beraz ikasle bakoitzak ukanen du bonoa eskutan eta eskuratzen alko du gustokoa duen liburua. Euskal Herri osotik etorritako ikasleek Azkainetik etorri gira. Guk Baionatik heldu gira. Lehen zeregina liburu aukeratzea izan dute. Oraindik ez dakigu, baina asko ikusiko ditugu eta aukeratuko dugu. Biziki zaila zen nirentzat hautatzea. Zenda bat dira liburu hainitz eta biziki politak dira denak. Naiz eta batzuek argiago duten zer den nahi dutena. Nire ditut aukeratu mangak eta ezakit balima dauden. Baina azken finean guztiek atxeman dute gustuko libururen bat. Ni hautatu dut zuar itsasoaren deia. Nik hautatu nur. Afaltzera etorri ziren osoak hartu dut. Baina bertaratuek hainbat berritasunera aurkituko dituzte. Batetik, azoka herri guztira zabalduko da eta ondorioz trafikoa moztuta egongo da gaur eta bihar. 0 eta 3 urteko aurrek ere beren gune propioa izango dute, eta nerabentzako ere eskaintza berezia prestatu da. Aur irakurleak galtzen ditugu 12 urtetan, ahigarria da edo espainolera edo frantsera pasatzen dira,
Berba ez da aski euskaraz, doika, eta bada hori jonka bat horiek lotzeko. Beraz aurten, simpliki kazetari bilakatuko dira. Eta emankizun telebista batean izanen dira plato batean, eta galdezkatuko dituzte idazle batzuk, edo ilustratzaile batzuk aurretik prestatuta eskolan. Beraz horra, jola berezia hartuko dute. Letrak eta oialak. Baita ere, Profesionalen arteko topagunea indartze aldera, sortzaileei ere bertan dauden argitaletxekin aurrez aurre hitzorduak izateko eta beren launak aurkezteko parada emango zaie Speededate moduko formula baten bitartez. Baina literatura bakarrik ez, orotariko ikuskizunak ere izango dira ikusgai bertaratzen direnentzat, besteak beste, aurtengo ediziorako aukeratu duten gaiarekin lotuta eskaini den antzerkia. Gu eta gure zaharrak ikusi. Gaur eta bihar ikusi mikusi azokaren bigarren edizioa beraz, Saran. Ikusi Mikusi festivalaren baitan, hainbat ikusgarri daude ostiral eta larun batuntan, Sara herriko hainbat txokotan tartean, Elirale konpainiaren O ikuskizuna. Gaur eta bihar, 3 pase, izanen dira bihar 9:30, 12:00 eta arratsaldeko 4:00. Bestalde, Herri Uzta Festivala martxan da herri soinu elkarteak antolatuta tradizioak erroturik eta sorkuntzari eta etorkizunari begira. Aurten 10. edizioa Koldo Zabalaren omenez, Uldarra, Arroka, Berri, Biarritzeko jauziak eta Amalabak elkarteen laguntzarekin. Biarritzeko Gardubidian zokian, arratsaldeko 8:30, Oldarra Biarritzeko Euskal Baleten dantzari eta musikariek lehen aldiko zabaltzen izendatu duten sorkuntza aurkeztuko dute. Larun batean, dama ikusgarria herriko kasinoko antzokian eta gaueko 10:30, Nizanbu gaztetxean Xutik taldearen kontzertua. Igandean, mutxikoaren eguna urririk Arrangoitzen 11:00 goiti. Azkenik, munduko musika eta herrialde ezberdinak topo egiten duten Haizebegi festivala hasi da. Aurten, Ukrainiako kantu polifonikoekin inaugurazioan izan ere, aktualitateak aginduta 2 herrialde dira protagonista aurten, Ukrainia eta Afganistan. Horrela, Bart Baionan eskainitako kontzertuaren ostean gaur atarratzen izanen da berriro ikuskizuna. Rendre hommage au village qui accueille depuis le mois de mars. Ukrainiatik iesi bertara martxoan emakume eta haur talde bat etorri zen. Avec leurs enfants pour échapper omenaldia egin nahi diegu. Le chant polyphonique en Ukraine qui est une tradition kantu polifonikoak tradizio handiko kantuak dira Ukrainian. Eta Iban Onxar Museoko proiektu polifonikoaren kari 5 abeslari etorri dira. Urriaren 16 bitartean, kontzertuez gain topaketak, filmak, hitzaldiak eta gaurkotasuneko gaiekin mahai-inguruak izanen dira. Munduko musikak, kulturak eta herrialde ezberdinen inguruan.